ikastera, eta gainera ere ondo pasatzera. Denak azartuan ginen lanak ikustera, txirriak orduko ziren jatera. Amaikak ordua iritsi zenean, txokolate goxua jan genuen gurean. Hau ikasi genuen gurea taldean, denak berdinak gara guztion artean. Gureakeko tailerra beti irekita, landa biltzala lerron eserita. Oso ondo pasa dugu egiten bisita, etxera itzuli gara asko ikasita. Kotxe askotarako piezak daude egiten, etorkizunerako ametsak betetzen. Asko gozatu dugu beraiek ikusten, gure iritzia kasia zaldatzen.